Bai, kosta zaigu, ez? Da, bueno, azkenengo minutuan irabazte osunean, posik, ez? Bi garaipen jarraian, eta, bueno, egia esan da, oso posik, ez? Oin saiatu rekuperatzen jendea, ze hiru partidu aste hontan, eta azkenean gogorra egiten da, eta, bueno, saiatu ahalik eta ondoen ailegatzen Las Palmaseko partidura, eta gaur disfrutatuz, azkenean uste dut partidu hona egin dugula, eta sufrituta baino irabazi dugu, ez? Eurak oso ondo defenditzen zuten area, ia partidu guztia egon gara dominatzen, baloia mugitzen, ailegatzen, baina eurak ere bere arriskua zeukaten, ze bi edo hiru aukera garbi eduki dituzte, eta bueno, azkenean posik, ez? Azkenengo minutuan sartu da gola, beste penalti bat utzi egin dugu bebai, ematen zuen berdinketan bukatuko zala, baina bueno, azkenean posik irabazi dugu. Uste taldea ondo dagoela momentu honean, pixkata ardura da lesionatuta dagoen jendea rekuperatzen dugu, baina uste dut gaur ere 5 edo 6 aldaketa egin ditugu pasadan partiduarekin konparatuz, pixkat freskotasuna bilatzen, datorren astean ere egin beharko ditugu, eta uste dut taldearen lana ona izan dela, ez?